Kaixo lagunak, dagoeneko hasi dira loratzen landareak, bai, 2 aste falta dira udaberrian sartzeko, baino dagoeneko martxan dakagu loraldia. Beste loraldia, orain dela gutxi hasi zen, bai, jaialdia, eta horretan murgilduko gara. Dagoeneko hasi da loraldia eta hemen airean ja somatzen dia usaiak. Amaia, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, mila esker. Mila esker, zuri, loralde eta guzti etorri zea honea. Bueno, loraldia ez da jaialdia bakarrikan, baizik eta kultura jaialdia hondioa da, ez da? Bai, gaur egun urte osoan zehar jarduera daukagu, baina zentroa nolabait da festivala, bai. Eta Amaia, hau ja hasita dago, ez da? Noiz hasi zan? Batean, hasi ginen. Batean, eta noiz arte ibiliko zeate? 23 arte. Eta nune ongo zeate zehazki? Bilbon. Festivala Bilbon egiten da. Bilbo guztian, Bilboko... Bilboko kulturgune handietan. 13 kulturgunera edo 13 aretora helduko gara orten. Eta danetik topatuko dugu, ez da? Zer topatuko dugu? Loraldia festivala multian hitza da, eta daukagu teatroa, dantza, literatura, musika nola ez, bertsolaritza, zinea, apur bat denetarik. Jaialdia eta kultura, alegia, ez da? Bueno, lagunak, ikusiko zu, elkarkin babatxikila prestatuko deu, barazki batzukin, sakramentuekin, eta gio talo berexi bat ingo deu lagungarri bezala. Ongi? Zukalde zemuz moldatzezea? Nahiko ondo. Nahiko ondo, saioa arratorikoa. Bueno, lagunak eta Amaia, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noe biliko gehan eta zen prestatu bihar dau. Hementxe, eltzea askarrian, ingo deuna da, barazkik ondo erre, baratzurila, tipulina eta tomatia, behin goxatuta da honian, botako deu babatxikila, ura, gatza pixkat, itxi, eta gixatu ingo deu. Eta izangoa oinarria, baina lagungarri bezala ingo izkilou 3 gauza. Alde batetik, barazki hauek, bainak, patata, azenaiua. Eta kuiatxua ingo deu lauki txikitan, egozi txiki bat emango dio, eta gero platerian gainean jarriko deu babatxikin onduan. Sakramentuakin berdina ingo deu. Ingo deuna da bai odolkila, irugilarra, txistorra eta urdei azpikua, baitare laukitan ingo deu, salteatuko deu dana, gero plateraratzeko. Eta arrautza egozi ingo deu, baitare sakramentukin naztu eta platerian jartzeko. Eta gero ingo deuna da hemen, talotxo bat ingo deu, hemen dakau irina, ura eta gatza, naztu inbiar ditugu, talo txiki batzuk ingoitugu, behitu ze txikiak ingoitugun, rodillo bat ekarri zutela laneako, bale? Hauren buruan emateko ez du balillo, Igual puskatu ingoa burua, gogorro da. Bueno, hemen utziko deukero talo txokiteko, eta bestei gabe, izangoa da oinarri bat eukiko, baba txiki jana, barazki batzuk lagungarri, sakramentok, eta talo batzuk, dena gainen jarri, eta jateko. Ados? Primeran. Bueno, ingo deuna da, lehendabiziko eta behin, barazki hauen martxan jarri. Orduan, inbiar deuna da hemendikan, 3 ale beharko ditut, bale? Orduan, 3 ale atea, zuritu eta txikitu. Eta ni aldi berian ingoetena da, tipulina hau, txikitu, eta hoi jarriko du tipulina eta batzu jagoxatzen, eta gero tomatia raiatuta gotako dio. Eta aldi berian kontatu behar diguzu, ze topatuko deun Bilbon egun hauetan. Denetarik, musika, teatroa, dantza, literatura, bertsolaritza, zinea, multianitzana. Ze ez deu topatuko, igual azkarro bukatuko dugu, Hori da. Ona. Eta nola banatukoa? Ze gunetan banatukoa eta ze topatuko dugu gune bakoitzian? Guneak gune bakoitzian zoz zehatzea ongoa, edo danetik egotzea gunea? Ez, danetik egiten dugu. Ekintza bakoitzerako espazioa behilatzen dugu, beren beregi, hobekien dagokion espazioa, eta 13 aretora edo 13 gunetara helduko gara urtengo edizioan. Batean hasi ginen, eta 23 arte, egun batzutan Arriagan txokian, Euskalduna jauregian egongo gara baita ere, Guggenheim museoan, Leku txikiak ez dituzu hartu, Bai, txikiak ere badaude, txikiagoak ere badaude, bai. Ekintza batzuk ez dira horrela areto handietan eskaintzikoak,
eta orduan badagoz ere leku txikiago batzuk, Itsas Museuna, bira, bai. Bueno, eta Amaia, zein da zure eginkizuna zehazki ordena? Ze antolatu behar dezu? Ni komunikazioa arduratzen. Komunikazioa, bai. Lanak banatuta ditugu, 4 gara, eta gure artean lanak banatuta ditugu. Eta nire alorra, komunikazioa eta marketinga dira. Eta urte guztian ibiltze zate hau biden? Hau da zuen hau bidea, hortan zate buru belarri, hau bukatu eta ja urrengo urtekoa prestatzen azte zate, edo? Bai, dagoeneko 2025koa badaukagu ja prest, eta urrengoak lotzen, bai, hau. Azkenean gauza asko, beren sortzen dira loraldean eskaintzeko, orduan denbora ondo kudeatu behar dugu eta denbora askorekin hasi behar gara lanean. Eta esatezuna komunikazioan lan egiten dezula, nunin behar dezue lan gehiena jendia iristeko eta jende gehiena oi hartzuna ondila egiteko, hau zoze potente eta interesgarri esateko? Bueno, ez daukagu be aurrekontu horrela handia kanpaina erraldoiak egiteko, eta orduan asko lan egiten dugu bertoko edabideekin, badaukagu gure nolabaiteko loraldiaren jarraitzaileak diren komunitatea osatu dugu, lorazainak deitzen diegu, eta orduan beraiekin ere ekintza bereziak egiten ditugu. Eta zein alda izan lorazain bat adibidez? Edozein pertsona. Ez du baratzik euki berda loreik, ez da? Ez, edozein pertsona izan daiteke. Euskal kultura atsegin duen edonor. Euskal salea den edonor. Eta nola aldu lagundu lorazain baten? Nola lagutzen dizue hor? Bueno, babesa da eskaintzen digutena, doako programa bat da, eta beraiek babesa eskaintzen diote loraldiari, batez ere festivalari, baina loraldiari orokorrean, eta horren truke, lehentasunez jasotzen dute informazioa, sarrerak erosteko prezio berezia daukat eta baita ere lehentasunezko epe batean, ekintza bereziak antolatzen ditugu beraientzako, esklusiboak, oparitxoa jasotzen dituzte. Baina orduan da behaiek laguntzen du ekonomikoki eta horren arira dakae zertan lagundu behar du. Ez, babesa bakarrik. Ez dago ekarpen ekonomikorik, doakoa da. Ze ona. Bai. Eta nola alda, hemen norbaiten nahi badu babesain eta hor bertan murgildu, zerrin behar du? Loraldia.eu zen sartu, eta hor badago lorazaina ataritxo bat, eta hor sartu eta izena eman, besterik ez. Izena eman da besterik ez, badakizue, animatu lagunak, mordoba behar dituguta, ez da? Bai. Ez alda, ondo. Eta, Amaia, zein da loraldian helburua? Loraldiaren helburua da, euskaraz egiten den kultura adierazpenak zabaltzea, edatzea eta hauei plaza eskaintzea. Gaur egun ekimen ezberdinak ditugu, lan arlo ezberdinak ditugu, 7 guztira, baina beraietako nagusia edo lehenengo hasi ginena festivala izan zen. Bilbon egiten dugun festivala eta aurten 10. edizioa. Azkenengo 10 urte hauetan evoluzio handia egon da, ez da? Hasiera batean sana loraldia, gaur egun 10 urte eta gero iritsi danea, sekulako indarra hartu du, ez da? Bai, bueno, aipatu dudan bezala, festivala bat bezala jaiozan loraldia, eta lehenengo edizio horretan izan ziren 3 egun, asteburu bateko proposamena izan zen. Urrengo urtean, izan ziren 6-7 egun, eta handik eta aurrera, 3 asteko programazioa... 20 urtean huelta, emango zuen urte guztian, no? Bai, 2. ediziotik aurrera, 3 aste dira, martxoa osoa, ia osoa, betetzen dugu, bai. Batzuk esaten digute, martxoan ezin da besterik egin, ze loraldia dago, eta okupatzen diguzue agenda osoa. Eta hoi guztitatikan, hasi zan festival batekin, zerrekin hasi zan, eta zer da gehitu dian gauzak? Festivalarekin hasi ginen, helburua zan, euskaraz egiten den sorkuntza eta kultur eskaintza oparo hori, nolabait plazaratzea, ez? Gure hasierako asmoa zan, euskarazko kulturan badaukagu plaza erraldoi bat Durangoko azokan, abenduan bueltan, ez? Baina gero urte osoan zehar ez dago besterik. Txintxilika gelditze geha. Bai, eta orduan gure helburua zan udaberrian, nolabait beste plaza handi bat sortzea. Eta horrela ziginen. Eta gerora etorri dira, beste programa batzuk, eskola izan zan bigarrena, eskolak lan egiten du hezkuntzarloan, eta gure helburua da euskal kulturaren transmisioa gaur eguneko begiradaz eta gaur egungo kultura adierazpenak
hezkuntzarlora eramatea eta transmisio hori aurrekin eta gazteekin lantzea. Eta nola ikusten dezue? Loraldia, jaialdia gora indu, zergatikan, igual biharra gehiago eta gehiago da olako, ematen du ezetz, o emateu bai indarra jarri behar duela bestela pixkat galdu itegea? Bueno, hau nagazun lauki txikitan niten bai? Bale, eta gero egozingo dugu. Arrakasta kasua izan zen hasieratik, publikoren aldetik, oso erantzun ona jaso genuen hasieratik eta hori postasun handiz, ez? Eta apurka-apurka joan da ere gehiago ezagutzera ematen, gaur egun zorionez euskaraz asko sortzen da, oso oparoa da usta, ez? Euskarazko kulturak eskaintzen duen usta. Eta orduan, guzti horri plaza eskaini behar zaio eta sortzaileek erakutsi behar diote gizarteari zer egiten den. Eta Amaiare, bai, nahi zen dutena izan da folkloretikan pixkat urrundu, bai, ez da? Jamateu euskalduna, dana dala trikitixa panderua eta askoz gauza gehiago dakau, ez da? Bai, hasieratik hori izan helburuetariko bat, ez? Erakustea gaur egun euskaraz egiten dan kultur sormena ez dala bakarrik hori, trikitrisa, txistua, beste gauza asko egiten direla, gauza oso modernoak, gainera gaur egungo mezuekin eta gaur egungo begiradarekin, eta orduan oso festival modernoa da, eta oso nolabait ausarta eta abanguardista bai, ez? Gauza asko ez dira publiko orokorrarentzat, dira nitxo batentzako ere, atrebitu egiten gara gauza ezberdinekin, sortzaileak zirikatzen ditugu eta proposatzen dizkiegu gauza ezberdinak egitea, eta inkluso guk proposatuta ze gai landu nahi ditugun edo norekin egin, eta, gauza oso... Eta folkloreare bai mantentzen. Bai, mantentzen, baina gaur egungo beste munduko kulturen parean jartzen, eta erakusten, euskarazko kultura gauza moderno bat dala. Ze ona, eta ze beharrezkoa, ze ondo. Bueno, Amaia, hemen, lehendabiz gaurratza eman deu, Bai. Baba txikila martxan jarri deu, ikusezu, hemen, pixka goxatu deu barazkik tomatekin, baba txikila bota deu, ura, eta guain ningo deuna itxi, eta hemen txe, eltze askarrian, egosten utziko. Eta bitartian jungo gea, kale txiki tabernara, lakuntzan dao, eta baba txikikin dizkigue, beste modu batea. Guazen ikustea. Kaixo, eguerdion, lakuntzan gaude, kale txiki tabernan, ni Manes Albira naiz, tabernako kamarerua, eta gobidatzen zaituztegu, bertan nola lan egiten dugun ikustera. Hau zen Ismael sukaldariaren aitarena. Beraiek Ismael eta Etxaro ezagutu ziren Bartzelonan, Madrilen eta egon dira urte asko, lanean, restaurantetan, eta hola. Eta behin familia okiztutenean, ikusituten aukera ona etortzea, ez? Eta okiztuten taberna montatzea eta goizean, kafeak, pintxoak, taberna normal bezala. Gero astean zehar egiten da eguneko menua, barazki freskoekin, bertako haragiakin, eta Ismaelek ematen dion tokeakin, datatzen dela super gustora. Gero, asteburutan bai dagola menu bat berezia. Dala menu degustazio antzekoa. Dira razio txikiak, baina azkenean osotara egiten du menu potente bat. Ez da ohikoa sakana eta zonalde honetan olako taberna bat izatea, orduan, izaten da pixka bat ahozagoko movida, ez? Ja ezagutu duzu, pixka bat, kale txiki taberna, eta hori pasako gara Ismael Alegriakin. Hor dagoela sukaldean, sukaldatzen, eta eberte esaten digun. Hementxe daukagu Ismael Alegria, kale txiki tabernako sukaldari bikaina. Kaixo, unon. Eta, egingo duguna, menu degustazioko platertxo bat, bat txiki beltzen purea, txerri belarri frigituakin, eta gero arrautza egosia temperatura basuan, eta trufa beltzakin. Bat txiki beltzen purea aurrez eginda daukagu ja, orduan geratzen zaiguna da, txerri belarria frigitza pixka bat, arrautza egostea, eta gero ja trufa gainetik botatzea. Hasiko gara lehenbizi arrautza egosten temperatura basuan, eta gero bitartean ingo duguna da txerri belarria frigitu.
Txerri belarria horrez egosita dago, gero lehortuta labean, eta gero egiten da frijitu pixka bat. Hemen saiatzen garena da bertako produktuekin lan egitea, ez? Beraz, batxiki hauek dira zonalde ondakoak, konkretuki Dorrau, Nanu zonaldekoak. Konkretuki hauek dira Mikelanekoa etxekoak. Eta trufa Metauten herrikoa, Lizarraldekoa. Baina dena prest dago, belarria frigituta dago, eta arrautzaia bukatzen ari da egostez, orduan, urrengoa ingo duguna da, platerra montatu. Txiki bateko taberna da, baina azkenean saiatzen garena da, pixka bat garrantzia ematen asteburuko menuari, ez? Dala, bertako produktuekin gauza berriak egiten astebururo eta pixka bat hori garrantzia ematen alde hori. Naiz eta eguneko menua ere potentea den, ez? Eta zenean plater hau bat txikiena kultura da San Sebastian egunean hemen herrian jatea, ez? Orduan Ismaelek eman diona da, honi buelta txiki bat, ez? Nola bait. Eta bueno, jendeari gustatzen zaio, orduan arrakasta izan du, beraz aurrera da. Azkeneko ikutu honekin, trufa beltzakin, platerra preste egongo litzake. Bueno, Joseba, ikusten duzunez, platertxoa prest dago, así que dastatu nahi baldin badezu, torri barko zara, ona, lakuntzara, kale txiki tabernara, beraz, itxoiten zaituztegu. Eskerrik asko. Agur. Ai, ama, bikote, hoi da, harta txikiak, baba txikiakin barkatu, baba txikiakin dezuen plater goxori, hoi da, goi maiako sukaldaritza, bezarka da hondi bat, eta jarraitu goxaten, arrautz horrekin, eta trufatxuakin da, ai, ama. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da, hemen baba txikin martxan dazkau, inbiar ditugu barazkik egosten jarri, eta denak batera egosteko, nola patata eta zena joan, pixka gehiago tardatzen biguntzen, hauek jarriko ditut martxan, gero botako izkio bainak, eta azkena botako dugu kuiatxua. Eta hauek, ingoituguna da lagunduko jasu behitu. Puntxakenduko dugu, beste puntxakenduko dugu, eta ez dakit. Nahazu, behitu, hola, diagonalen, hola, eta holera zingoitugu markatxoa, bale? Hau pixkat esan gilota dakau, A ber, emango jogola pixkat, hemendi pasa, eta ber, errexago. Askoz errexago. Ederto. Venga, puntxatxo hauek endu, eta listo. Bueno, eta ni bitarten, jungo naizena da, alde batetik bai, arrautzak egoziko ditugu, oso ondo, eta sakramentu horiek puxketak iten jun beharko naiz. Venga, bueno, nesan dezu hanka desiente dazkala proiektu honek, eta aipatu ditugu bat baino gehiago, ez da? Bai, komentatu dugu ez dakit zein lagaintu un txintxilikan, baten balago un txintxilika. Badaki gaztetxuak oso garrantzitsuak diala, ez da? Bai, gazteak azkenean izango dira etorkizuneko sortzaileak, etorkizuneko euskaldunak, gaur egungo euskaldunak badira, ez? Eta etorkizuneko kultur kontsumitzaileak baita ere, orduan guretzako garrantzitsua, bai. Zertan inbiar da indarra gazte hauei gure kultura sartu eta hau dana indartzeko? Alde batetik, transmisioan. Ezagun dezatela euskal kultura, esan duguna, gauza moderno bat dala. Ez dala bakarrik ikastetxean, egun batean, kaseros jasteko egun bat, edo Santageda kantatzera joateko eguna, ez? Euskal kulturak badaukala beste asko, eta lagundu behar diegu, alde batetik, beraien formakuntzan, nolabaiteko sortzaile izan nahi dutenek, formakuntza egokia izan dezaten eta aukerak izan ditzaten, eta gero plaza eskaintzen, beraien sormen horiek erakutsi alizateko eta gizarteratu alizateko. Zer sentitzen du, zer esaten dute, zer ikusten dezue? Kostaite zaiela, gure kultura murgaltzea egia esan gaur mundua hain irikita dago eta hainbeste gauzak hau eta hainbeste informazio, azketinan emateu beti gaina izatea, kanpuko beti emateu gobia bala, ez da? Bai, mundu globalizatu honetan nabaritzen da, ez? Gaztelaniazko edo ingelesez sortzen den kulturak indar handia daukala, eragin handia, eta batzutan beraiek uste dute kanpotik datorrelako hobea dala, ez? Edo, baina, bueno, ezagutzen badute ere gure kultura eta euskaraz egin daitekeela, sor daitekeela,
eta gizarteratu daitekeela, horre aukera izango dugu. Igual gogo gehiokin jartzen dira martxan, pentsatzen du igual euskera ezin da, ez dakala bideikan, ez dakala bertan geldituko gala, ez da? Ikastetxetik ez dala ateako, baina azkenian, zailago izatea mundu mailan triunfatzia, baizik eta Euskal Herrian, bentsatzen menguain, hemen ikasi, eta gero, kanporatera, ez da? Hori da, bai. Eta... Geo, ze hanka gehiago utzi ditugu txintxilikan? Ez dakit besten bat utzi deun, seguru baietz, ez da? Badaukagu beste lort bat dala produkzioak. Produkzioak? Lehen urtetik hasi ginen produkzioekin, Loraldia festivalaren ideia edo inspiratu zen Antona Badiaren figuran, eta Antona Badiak 19. mendean sortu zituen lore jokoetan, ez? Eta orduan hori izan zen Loraldiaren nolabaiteko hasierako ideia edo amuar, eta hain zuzen ere lehenengo edizioan sortu genuen gure lehenengo produkzioa Antona Badiaren figura eta lana nolabait erakusteko. Eta hortik sortu dira beste produkzio asko. Orain otsailean azkenekoa aurkeztu dugu. Produkzio horiek nola sortzen dira, zenek sortzen ditu, zertaz dijoaz? Loraldian sortzen dira, Loraldiako lantaldeak eta batez ere programazio artistikoaren arduradunaren ideiatik etortzen dira sarritan, eta asmatu egiten dugu ideia bat, eta ideia horren bueltan, azten gara zein sortzaileeri edo sortzaile taldeari eskainiko diogun hori sortzea. Eta hortik ja lanean hasten gara, eta urte terdi, 2 urteko epean edo, jaiotzen da sormen hori. Beraz, lan luzeko lana da. Eta hoize izaten da, ze produzio mota, nolako izaten da zehazki? Ez dakit, programa bat sukaldaritzana, adibidez? Ez, nolabait arte eszenikoetara zuzendutako produkzioak izaten dira. Saiatzen gara gainera disiplina anitzak batzen, demagune dantza, teatroa eta musika, aldi berean, edo adibidez, miradi, Eulalia Baituaren figuran inspirituta dagona, horretan biltzen dira ikusentzunezkoak, teatroa eta musika. Orduan, anitzak izaten dira, eta baita ere, ez dira izaten produkzio oso handiak, ze gure helburua da gero Euskal Herrira, edo Euskal Herrian zehar eramatea. Orduan, leku askotan ez dago produkzio handiak hartzeko gaitasunik edo almenik, eta horregatik izaten dira txikiak edo ertaina. Formatu xarmangarri bat, ondo ikusteko, eta leku guztita iritsi alizateko, ez da? Ondo. Amaia, eta Antoan de Abadik itezitun lore jokoiek nola zian? Zertzian zehazki? Bere helburua zan, gurea bezala, euskaraz sortzen zan sormena, gizarteratzea, edo publikoari erakustea, ez? Eta orduan, egun batzuetan zehar, antoratzen zituen lore joko horiek, berak deitu zuena lore jokoak, eta zan, sortzaile ezberdinen lanak plazaratzea. Eta, izatez oso pertsonai interesgarria da Antona Badi. Oso polifazetikoa zan, Irlandan jaioa, baina bere zaindaria edo zuberoakoa zan eta euskaraz mintzatzen zion. Eta orduan berak euskaraz ikasi zuen, eta bazan ere mendizalea zan, mendiespedizioak egin zituen, lehenengotarikoa mendiespedizioak egiten, astronomoa zan, literatur gizona zan, gizon oso interesgarria. Eta, beha esan tezun, orduan, beha Euskal Herrien Bilbon bertan bizi zan? Ez, Abadian bizi zan, iparralden bizi zan, eta han jauregi bat dago gaur egun berea zana, baina gero munduan zehar oso ibilitakoa, Afrikan eman zituen urte batzuk, oso nazioartekoa zan bere garairako. Eta ze hona, ez da, egitea esan, olako gauzak kanpotarrei bururatu beharra, eharra izatea, Bueno, ala izatea bizitza, ala izatea. Bueno, hemen txegura eta gatza jarriet, harto irina botako deu, opiltxua martxan jarrikoet, mingainak inaztuko, baina nik uste eskua sartuko etela, hobeto izango galako. Eta ia iten deu, ia dana iten deu, ikusiet, ondo moitzen dezula labana, mingainak batea gainea. Ondo. Eta Amaia, esan deulen, Loraldia ez dala bakarkan Bilbon, baizik eta inguruan bai, ez da, zeleku gehiago eta moitzen da. Nun tokatuko dugu gehiago? Bai, Loraldia festivala Bilbon egiten da, baina hortik eratorrita sortu da plaza egitasmoa, Loraldia plaza egitasmoa, eta honen helburua da, Loraldiaren
eredu arrakastatsu hori neurri txiki batean beste herri batzuetara eraman eta eskaini Loraldia Festivalean eskaintzen diren ekintzetako batzuk edo beste berri batzuk eskaini herri txiki horietan eta nolabait herri horretan euskal kulturaren inguruan nolabait grina sortu edo arreta deitu, ez? Eta zerritara jungo da urten, aldakizu nune hongo da gaur aste hauetan. 2 urtetan egon gara Zarata Motarrigorriagan, eta aurten badakigu 3. edizioa egingo dela bertan, eta zabalik bat daude beste bide batzuk, hor lanean gabiltzala. Eta ze topatuko dugu bertan, adibidez Zaratamon? Musika, Loraldiaren lagintxo bat eramaten dugu, orduan sortzen dugu programazio bat, herriko agintari eta herriko kultura eragileekin batera, guk eskaintzen dugu proposamen bat, eta gero beraiekin batera lantzen dugu, eta saiatzen gara gainera bertoko sortzaileak ere programazio horretan implikatzen. Ze ona. Eta, biharra da, okeota herri gehiago bihar dira, joan noz nahiko zeate edo nola da panorama? Ez, behar dira, gure ustez, gure proposamena berritzailea da, ze ez da bakarrik esaten duzula euskarazko ekintzak eramaten dituzula herrira, ez? Guk nahi duguna da herri aktibatzea. Orduan, herriko sortzaile eta kultur eragile edo gizarte eragileak ere implikatzea programazio horretan, eta gainera lehen esan duguna erakustea, euskarazko sormenak eskaintzen dituela proposamen oso moderno eta berritzaileak, eta ez izatea beti, egiten dala kalejira bat, edo egiten dala bakarrik bertso saio bat, ez? Asko gauza gehiago egin daitezkela. Ze ona. Bueno, eta zertan da gauza hori esaten duenean askoz gauza gehiago inaldiala, esan dugu, hanka hori guztiak ze garrantzitsua dian, baina ez dakit nun nahi dezuen pixkat indar gehiago, nun da on biharra pixkat jendia animatzeko eta jendia, arlo hau kostatzen nahi zaigo. Orokorrean da gazteengan daukagu erronkarik handiena, ez? Lehen komentatu duguna, gazteak oso influentzia handiak dituztela beste kultur batzuekin, eta ona da baita ere, hori oso ona da, munduko biztanleak dira eta gara, ez? Baina, jabetu daitezen ere, euskaraz ere sor daitekela. Eta egin daitezkela gauza ederrak eta oso modernoa. Eta jaialdiak alde digitala badaka, hori gustatuko zaio gaztetxoei, ez da? Horri biliko dira, ez da? Bai, arlo digitala nola ez, guztion ardura edo guztiok gaude ingurune digitalean murgilduta gaur egun, eta pandemiarekin hasi ginen, pandemiak harrapatu gintuen bete-betean festivalaren 2. egunean, eta bertan bera utzi behar izan genuen, eta orduan udazken horretan berreskuratu genuen, eta ekintza batzuk edo ingurune digitalera oso lotuta eskaini genituen, eta orduan ordutik jarraitu dugu zerbait fusioa egitean, digitala eta analogikoaren artean, ekintzaren bat egiten dugu urtero, eta baita ere gaur egun badaukagu euskarazko sormen digitala beka atera dugu 2. urtez. Eta nola izatea, nola jarraitu alda, zer da, adibidez, streaming bidez, o nola izaten da zehazki? Bai, streaming bidez eskaintzen dugu, gainera ETBek kolaboratzen du, eta eskaintzen du ETBek baita ere etb.eusen bidez, eta ekintza hori ikusten da zelan garatzen da streamingez, baina sarritan egiten dugu mundu analogikoa ere sartu emisio horretan, eta aldi berean zuzenekoan, analogikoan gertatzen ari den zerbait erakutsi. Eta jendeak parte hartzen du horren... Bai, sarritan egin dugu emanaldia baino lehen jendeari eskatu diogu lehenago digitalean sortzea zerbait, adibidez behin egin genuen kanta bati Instagrameko irudiak lotzea, eta denon artean kanta horri eman genion Instagrameko post edo argazkien bidez, eman genion jario osoa, ez? Denetarik egiten dugu. Eta hau gehiota gehiagoa dihoa, pentsatzen den digitala gehiota gehiagoa jungo galare, bai, ez da? Bai, baina gure helburua beti da lehenengo presentzialean egitea, ez? Hankalurrean jarri eta... Gainera gune horiek elkarrekin egotekoak, eta merezi du ere, ez? Horretan indarra jartzea, eta Loraldia Festivala baita ere izaten da jendea elkartzeko unea eta aukera, ez? Batzuk elkartzen dira beren beregi Loraldiako gauzak ikustera etortzeko, inkluso Donostiatik, edo Nafarroatik, edo Iparraldetik, etortzen dira asteburu pasa.
Ze hona, badakizue lagunak, 3 aste hauetan ja hasita dago, eta nahi zuenian animatu eta berta saldu. Bueno, eta hemen lanak bai guain aurreatu ditugula, egin berdeuna da. Txerrikik ondo prejitu, barazki guztik martxan dazkau, arrautza egosten, darta txikilare bai. Baba txikila barkatu, eta honekin gero ingo deuna da, bolatxo batzuk, luzatu rodillo handi horrekin, eta prejitu ingo deu. Eta bitartean jungo gea, erreportai bat ikustea. Zehazki jungo gea, harta txiki proiektua ezagutzea, eta ikusiko zuze gauza goxua prestatu diguen. Kaixo, Joseba. Ongi etorri Guzkizara. Gilen naiz eta gaur harto txiki proiektua aurkeztuko dizuet. Betidanik izan dugu esplotazio txiki hau, animaliak genitun, soro batzuk, baina aita joan zenean aldatu genitun gauz batzuk, eta elikadura osasuntsua eginen dugu, baina ahalik eta inguru inpaktu txikiena egiten. Orduan, saiatzen ari gara biodiversitatea babesten, CO2 lurzoruan finkatzen, eta alde berean elikadura osasuntsu egiten. Guk esplotazio honetan egiten duguna da, hienez bat, arto beltza, ere bai txitxirioak eta kinoa. Horrekin egiten duguna da hamburguesak eta snackak eta horrelako produktuak. Nekazaritza ekologikoak ziurtatzen du elikagaiak osasungarriak direla eta modu ekologiko batean ekoiztuta daudela. Gure kasuan ez dugu egiten bakarrik nekazaritza ekologikoa baizik eta nekazaritza birsortzailea. Horrela, lurzorua babesten dugu eta biodiversitatea ere babesten dugu. Produktuen kalitatea mantentzeko teknika naturalak erabiltzen ditugu gure produktu guztiak ekoizteko. Eta orain, proiektua ezagutzen dugula, goazen ikustera nola prestatzen diren txistorrak. Bitorrekin etorri gara. Kaixo. Naia. Eta orain hasiko gara txistorrak prestatzen. Txistorrak prestatzeko lehen gai hauek dira txitxirioak, arto beltza, kinoa, linoa. Gero txikitzen dugunean irinak lortzen ditugu. Extrusio prozesuarekin txip edo snack hauek lortzen ditugu eta gero beste produktuak gehitu behar ditugu pimentoia, gatza, berakatza, eta legamia. Eta gero, noski, oliba, olioa eta ura. Gure txistorra ez da txistorra, veganoa da, orduan ez dakigu txistorra deitu daiteken. Eta glutenik gabeko produktu bat da, eta kalitatezko zuntza du, batez ere makrobiota babesteko. Orain ja, bitorrek badu dena nahastuta, ja txistorrak egiten hasteko prest. Linoarekin lortzen duguna da kohesioa ematea, konsistentzia, horrela ez dugu kanpotik, aztalarik edo jarri. Errezetak, guk hemen asmatzen ditugu, segun eta ze produktuak ekoizten ditugun, horrekin saiatzen gara aldugun ekoizten. Ideia da glutenik gabeko janaria egiten, gure mikrobiota babesteko produktuak ekoizten, eta, da pixka bat puzzlea egitea hori dena lortzeko, ezta? Arto beltza da, gehien ekoizten duguna, ez du glutenik eta ez du intolerantziarik eragiten. Baditugu gure txistorrak ja prestatuta, orain goazen beste produktuak ikustera. Beste produktuak direla hamburger, hamburguesa vegetala ere bai, noski, arto beltzez indakoa, eta gero baditugu txitxiri burger. Eta gero, hau da izar produktua, umei biziki gustatzen zaie, direla kilikiak. Esnakak dira, txitxirio eta arto beltzez
egindakoak dira, eta super onak eta maitasun osoz egindakoa. Gero, horretaz gain, irinak. Etxean postreak prestatzeko, edo ogia, edo. Hemen ekoizten dugun guztia, glutenik gabekoa. Produktuak momentuz, Iruñean, kontsumo taldeetan, elkarteetan eta auzo dendeetan aurkitu ditzakegu. Lizarrerrian ere bai, denda txikietan. Eta, bueno, ona etortzen bazarete noski. Eta guri buruzko zerbait gehiago ezagutu nahi baduzu, noski etor zaitezkete egiten ditugun bisita gidatuetara. Ja ikusi duzue nola prestatzen ditugun gure saltxistorrak, eta bakizuen nun gauden, Iguzkizan. Orduan, gure proiektua harto txiki ezagutu nahi baduzue, hemen gaude. Eskerrik asko. Agur. Agur. Hau pagillen eta hau pabitxor. Ze gauza berezia eta itxura eharreko ite zuen, egia esan ez detinoiz dastatu eta irrikitan nago dastatzeko. Hauetako egun baten honea etorri eta ekarri generua prestatuko deu eta aldi berian dastatuko deu. Besarka da handi bat eta ez dakit aitak esango zuen, proiektu hau esan dezuen bezala aita falta zanian hasi sinatela eta ze gauza berezia indezuen, jarraitu goxatzen eta gudanoi goxatu arazten. Besarka da handi bat. Gurian jarraitu bierdeu. Hemen txe, beitu, hauek intzaizkiu. Baba txikik, irikiko deu, bale, ostutzen utzi bestela bakizu hau ezin iriki, eta honek ja kiston fundamentua hartu du. Hau dakau listo, zutatik ateako listoak haulako, zuak berditutelako, eta gero bero puntxu bat emango jau, platera aratu baino lehen nuo. Hemen txe nikungo naizena da, arrautza zuritu, gio, urdai azpiko inberdena txikitu eta holkila prejitzen jun. Eta hemen jungo zea talotxo prestatzen. Baitu, txikitak ingoitugu, bale? Hartuko deu pusketa bat. Horrelaxe, bale. Ingo deuna da, bolatxo batin, gero hola espuskatzeko bastarretatikan, eta gero esan dizut honekin, baina gero talua nola itean, bizitza guztien indan bezala, irina jarri azpin, irina jarri gainean, eta hemen, garrantzitsua izateana da, golpe bat ematezun bakoitzean pixka giratu, golpe giratu, golpe giratu. Haunditza da nian hola iteue, ta, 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 ta. Zeratikan ez badeu giratzen, peatzen jutea. Orduan, ingo deu, golpe bakoitzean giratu, eta 5-10 golpe goazenian, buelta eman, bale? Ez ditugu oso haundillak ingo, Olako talo txikiak ingo ditugu, gio nagazunekin lagundu pixa bultatzen, baitare ondoangoa, bale? Venga, eta guain lana banatu ditugula, talo txokiteko sartaia jarriko dugu hemen martxan, bale? Hemen jarriko deu odolkitxok, hemen irugilarra eta txistorra urde azpikokin, eta hemen talotxo. Dena martxan, oso ondo. Eta hori goitutena da iragatzie bai, eta horre pelian mandendu goitugu. Bueno, eta Amaia, aipatu ezu, alor digitalian bekak ematen diala, ez da lehen urtean eman izan diala. Zertan datza zehazki beka horiek? Bai, aurreko urtean bota genuen deialdiaren lehenengo edizioa. Bai. Eta gure helburua da, euskaraz sortzen den sormen digitala baita ere sustatzea. Vale. Orduan, ingurune digitalean ere sormenak egon daitezen, eta proiektuak ager daitezen, digitalean eskaintzeko. Eta, adibidez, martxan daude, lehen gortien eman zian beka horiekin, ze aurkeztu dute aurten? Hain zuzen ere bihar estrenatuko dugu lan hori. Bihar bertan? Bai, eskaini egin diegu, sormen digital hori, ingurune digitalean eskaintzeaz gain, baita ere festivalean, fizikoan, zerbait berezia sortzea. Eta oso proiektu interesgarria da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle talde baten eskutik, beraiek dira sortzaileak, eta Katixa Agirrek egin izan du gidoia, Biki digitalei buruzko proiektu bat da. Biki digital? Biki digitala, badakizu... Zer da hori zehazki, ez dakizu edan? Biki bikingoa bai, baina hor gelditu nintzen. Esaten omen da, hemendik gutxira denok izango dugula biki digital bat. Biki digitala? Gure nolabait, gure izaera, digitalean egongo da, gure parean joango da beste izaera digital bat, eta horrek lagunduko digu eguneroko gauzak egiten. Eta orduan, Katixaren gidoi horretan, 2050 Euskal Herriko nola izango da? Munduan murgilduko gara, eta biki digital horiek beraien pertsonai fizikotik banandu egin dira.
eta galduta omen dabiltza hori, pertsonaia fisikoaren bila. Orduan, sortu dute Bilboko alondegian eskaintzeko ikuskizun antzeko bat horren inguruan. Eta digitalean noski, pertsonai horiek bizi dira dagoeneko, eta Instagramen badaukate beraien profila eta guzti. Ona, ze berezia. Eta Amaia, aurten, zin izango dira ekitaldi eta ikuskizun nagusiak? Hola, potente, gola. Aurten 10. edizioan... Ikutan da garrantzitsua, no? Bai, guretzako dana da oso garrantzitsua, naiz eta emanaldi txikiak izan, garrantzitsuak dira baita ere, noski. Baina aurten 10. edizioa izan da, lema jarri diogu munduari begiratzeko modu bat, hain zuzen ere, Kirmen Uribek duela 20 urte sortutako poesian jasotako esaldi bat da, eta 20 urte, duela 20 urte zaharregia txikiegia ikuskizun hori, sortu zutena Kirmen Uribe, Rafa Rueda, Mikel Urdangarin eta Mikel Balberderen artean, aurten berreskuratu egin dute eta nolabait gaur eguneratu eta munduari begiratzeko deitzen da ikuskizuna, eta hori da festivalean eskainiko dugun ikuskizunetako bat, datorren astean. Baita ere Neomakek kontzertu bat eskainiko du, nolabait sormen gaztea nolabait erakutsiz ez. Eta Jon Maia ere badator, festivalaren azken egunean, kantu berri bat gara ikuskizunarekin, eta gonbidatu oso berezi batzuekin, eta festivala berarekin itxi edo bukatu egingo dugu, eta gainera egingo dugu emanaldi berezi bat baita ere dantza vertikala, ikuskizun bat eskainiko dugu, Euskalduna eraikinaren paretetan. Zenekin godu? Arrobi dantza taldea. Arrobi dantza vertikalak. Ez que hemen egontzan gurekin ebai, eta geho kursalen txintxilika ibili zala eta ez dakizea, eta esan du, jope, oida, indarra dakaen, eta geho txintxilika egoteko, buru ondo, kebera, nik pixka bertigoa gat, eta ez dakita ingoian txintxilika ondo egon nitzanik. Bauten, Janirek itziko du festivala. Oso polita. Oso sormen polita da, geurera, ekarriko dutena. Eta gainera, Euskaldunako eraikin erraldoi horretan, pareta batean ikustea, gabaz, justo kantu berri bat garatik irten, hori ikusiko dugu, eta horrekin txizpun emango diogu festivalari. Ze ona. Bueno, hemen txeingo deuna da, behitu, barazkitxo dazkau egositan, gatza pixka bota eturetara, baina bakizu bete pixka te berri zateula, ordu nago botako jau, gatza pixka gainetikan, eta olio virgina. Hau da kaulia, listo, platera aratzeko. Eta hola xejateko ere bai, Bale, hoi alde batetik. Beste alde batetik, kusezu talotxuak martxan dazkaula. Talotxuak ingoitugu, eta beste alde batetik emendakau, irugu jarra eta txistorra ere martxan. Holki ja aparte jarriet, zeatikan bestela desein ingo zitzaigun hor, eta hor hobeto mantenduko gala guztien dut. Bueno, hemen txedakau beste talotxo bat, bale? Zu baino mantxoa boni joa, Venga, Jose, eman eurra. Venga, bagoaz, Venga, txirriki, txarraka. Bueno, inberdetena da, hau listo. Beitu, ze itxura hartu digun ja, ez dugu olioik bota, beak askatu duna. Eta horringo deuna da, guain. Urde aspikoa bota, bi vuelta eman, eta iragatzingo dugu horko koipe guztia kentzeko soberan da ona. Eta, falta zaiguna da, beste talotxo pare bat hauek ondo bukatu itia. Eta oantxe gato, zeatik gane nahi, odolkit ja ondo itia bi aldetatik, gueltatxo bat emango jot, behitu nola di joan, beste aldetik berdin ingo deu, lehortu, eta oantxe gatoz, plateraratzea. Ingo deuna da, pixka dena txukundu, hau ondo iragatzi, hau epeldu, eta plateraratu. Ados? Ederto. Montxarte. Bueno, bagoaz, bagoaz. Bueno, kontatu Amaia, zer dan arrakastatxuena, zeizate arrakastatxuena, eta nun jarri behar dugu indarra danon artian. Bueno, urterik urte aldatu egiten da, eskaintzaren arabera, baina, musika alorreko ikuskizunek arrakastan dia izaten dute,
gure produkzioak direnak baita ere, ze gainera batzuk beren beregi sortzen diren esloraldian ikusteko, galtzen bada aukera hori, gero ja ez dago berriro errepikatzeko modurik, orduan, egun horiek oso bereziak izaten dira guretzako. Eta adibidez zerretan jarri behar deu pixkat indar gehiago esatezula, mekatxiz lamar hau kostatzen nahi zaigu, hau iten deu, baino pixkat indar gehiago behar deu hau aurre ateatzeko. Beitu, gurean adibidez, Euskalduna ez den publikoa erakartzeko. Gure erronketariko bat da, ez dela batzutan oso hizkuntzan oso aditua izan edo Euskaldun peto-petoa izan, Euskarak ematen dituen sormenez disfrutatzeko, gozatzeko eta ezagutzeko, ez? Zer sortzen dan gure herrian. Orduan, guretzako erronka bat hori da. Euskalduna ez den publiko hori ere erakartzea Euskal mundura. Konsumitzea eta ikustia zer dakaun hemen, ez da? Ona. Bueno, hemen txedakau, Euskal baratzak, Euskal txerrikik, Euskal babatxikik, eta giotalua bere xilein deu, Eta hemen txejarriko debola. 3 talotxo, prestatu ditugunak, eta nola ez, pesil puxketa gainean. Eta maia, azteko eta behin, mila esker, etortzeagatik, 1000 esker gure kulturai egurra emateagatik, eta zuei animatu, goxatu, eta badakizue, Bilbo ajun, eta albokorritare bai, Hori da. Agur lagunak.